Erritmo hauekin emango dugu urrengo gonbidatuari ere pasoa, gaur esperientzia gisa, Irure txiki baserri ezagutuko dugulako, Edurne Agirre Bengoetxearen eskutik, ongi etorri, Edurne. Eskatik asko. Bueno, Edurne, ikusi da, bintzat okina zehala edo ogia bintzat ekarri duzula, aipatu duzu ba, nondizatu zen o ze ekarri duzun? Bueno, Errezilen kokatutako baserri bat, anaian baserria da, eta pues, ogia aniten dugu, bea baratza zaina da, beste kide batekin, eta nileno okin bezala beste basarri batean jarduten nintzen. Eta gero bueltatu nintzen herrira, eta hor segitzen dute hori egiten, baina anaian basarrian. Anaia errotari, behak egiten ditu irinak eta hola, eta ni eta iloba hori egiten. Hasieretara itzulita pixka bat, zer lara eta hasi zinen okin munduan? Ba, zan gauza bat asko gustatzen zitatena, lagun baten ogia banatzen ibiltzen itzan, duela hogeita hamar urte edo hola, eta hola, estilo ontako ogia itezun, eta bere ogia banatzen nun, da behin egon itzan bere basarrian, eta ikaragarri nekatu nitzan. Egun hori izan zan, oso polita, baina oso nekagarri eta pentsatzen nun, ba, ze zaila okina izatea, eta bueno, zan amets bat bezala. Eta gero, ba, ezagutu nun Aldabazarreko jendea, ezagutu nun, hor beste elkarte txiki badao. Eta hori egite zuten baita ere, eta horko pertsona bat ezagutu nun, eta ere junitzen bizitzea. Eta hortikan, ba, hori kursillo bat egin nun, Xabi Akizu horre Ezkio Itxasoko kide bat. Eta beakin ogi egiten ikasi, eta gero Aldabazarren ogi egiten hasi nintzen. Eta hortikan, ibilbidea hortikan hasi nintzen, ogi egiten. Ogi egiten ematen ez ikasi zu, eta aukera ekarri zu bat probatzeko? Bai, aukera da, batzuk ekarri jau. Ze aukera ze ekarri zu bat probatzeko? Bueno, ba, bitu, ogia ez da normalian saltzen dugun ogi, ze izaten da gauza asko egiten, bueno, ogi klase asko egiten ditugu, espelta, gariana, zekalea, txuriare egiten dugu, sarrazeno, glutenik gabeko, harto beltza, esaten diotena baita ere. Eta ordun danan pixura egiten ditu, gero errexo saltzeko dendetan daula. Ordun gero sobratzen dian mazapusketak egiten ditu danak elkartu, eta horrekin ba ogi bat egiten dugu. Eta ordun bat da nahaztutako, masa guztik nahaztutako ogi bat, eta gero gozogintzan ere jarduten geha, eta hori kuki batzuk eta gaietak, espelta irinakin egiten ditugunak, eta pasak, olokopoak, sesamo, hola, eta gero makiloiek, ba, azkenea guaina zigeanak egiten, ez dakit ezaguna dezuen alubria zer dan. Ez. Ba, bitu, zuk igual ez dautuko zu, alubria zer dan. Zen horrekin behintzat ez. Ez. Ba, bitu, alubria da gu garai batia, bueno, txikitan, juten ginen esnebila, zehara, basarrira. Esnebila juten ginen, marmitakin, eta esniek hartzen genuen. Eta negun, ja, belarra bukatzen zanean, edo udaberri alde hau, belarra bukatzen zanean, basarritarrak ematen zioten alubria, da fenogreko edo alolba esaten da baita ere. Baina euskeraz alubria ezagutzen genuen guk. Orduan, behiari ematen zioten alubria, eta horrek kriston gustu ematen zion esniari. Eta etzitzakun bate gustatzen. Esnetan, zan, komo, buah, alubriak, ja, besto jateikan. Eta hor sartuta dago hori, eta orain dela urte batzuk, ba, gari eta espelta eta hoedanak bertako nekazarikin, nekazariri erosten diegu, ez? Eta espelta ekarri genuen urte batian, eta hor sortu zen alubre azik zeuden. Nunbait zelaian aurretikan egin zuen alubria, eta gero gari intzuan garaian, ba, alubre bat, pixka bat nahaztuta gelditu zen. Ogin gendun, ez gekin duen hazi hori zehola, eta ogin gendun garaian, labetikan atera zanean ogi, bueno, baina usaia zan, baina esageraua, zan duen, ostra, hau alubria da. Bueno, pentsatzen, ogi dana zakarrontzira gota behar gendula, porque usai horri, ezke oso gogorra da.
Eta bueno, histori zanola, ba, makila hoi egiten hasi gina, porque ogin gustau intzitzakun, jendia ere gustau intzitzaion. Eta anetota bezala zen, bueno, pues ogin, ba, funtzionatzen du. Eta zen, ba, jo, ba, egun batian makila egin betu, ba. Makila edo flauta edo makilak esaten diogu guain. Eta orduan, hasi naiz egiten makilak alubriakin. Lasai probatu, Xavier? Gertu nazu zaudu eta lasai hartzea daukazu. Bai. Aipatu dituzu... Oik kukia dia, eh? Alubri, bueno, nahizuna probatu, eh? Nahi bazu kukia. Oi, probatzeatik an alubria zer dan. Bueno, eta gero jakindet, alubria edo alolba esaten diote baita ere, alubria dala kurrik eramaten duen espezie bat. Aiubra aipatuzu, zekalea, garia, zuen lengaiak lortzeko nondikan ba, lortzeko zuen? Ba, bitu, hor gaude, Gipuzkun gaude elkarte bat, biolurren gaude okin elkarte bat, eta gaude amabi bat okinola, eta helburua da bertako nekazarieri aldala, Euskal Herriko nekazarieri erostea alea, ordun bai Araban dazkagu eta Nafarroan, orain Nafarroan sortu dute beste talde bat, hasi aldeko deitzen dana, behaiek Nafarroan elkartzen dira nekazariak, ba hori ereiteko eta salmenta baita ere egiteko errezago. Eta ordun Nafarroko eta Arabako gariak dazkagu aurten, ba dazkagu nekazari txikiak eta beste batzu pixka eta hundixaok, eta saiatzen geha txikiak dianari ere hartzen dena, ose igual kantitate gutxi izaten da, eta orduan dena hartzen diegu. Eta, baina bueno, hori dana izaten da, urtean zehar egiten deguna da, ja oain hasita, baina nekazarikin hitz eginda gaude, eta ja galdetzen diegu abertze kantitate daukaten bakoitzak, eta eta ze variedade dakaten, bueno, hori ez da hain importantea, eta gero laginak hartzen ditu, ba orain usta jasotzen danean, ustaila hola, lagina dana jasotzen dira eta aurten igual abuztun egingo dugu ensaioak egiten ditugu lagin hoiekin ikusteko bakoitzan konportamentu. Analitika batzuk ere egiten dira, ba, gari bakoitzaren analitikak erakusten digu pixka bat proteina nolakoa dan, eta parametro batzuk aztertzen dira, eta horren arabera badakigu baita ere nundi norakoa izan lehiken ogia. Baina hori, osea, bi frogak, bai laginan analitikak eta gero ensaioak laginekin eginda, ba, gutxi gora bera badakigu, ba, batzuk igual gaixo etortzen dira, beste batzuk igual oso zikinak, orduan, ba, oidana zehatzen dugu, uztartzen dugu, eta badakigu gutxi gora bera ze ogia, teako zaigun urtian zehar egiteko, erosketa egiten da urte guztirako, eta momentuz gauden okinan erosketa, bia 50.000 kilo gari. Egia da, zaporea da, usaila bintzat baduela karakteristikoa dituko bai, dira bintzat. Eta eipatu duzu kilopila bat eipatu dituzu hor, urte-zurte gora berak izaten dira, edo zer kaldatzen du garia ogirako ona izan daitekeen, edo hor badaude aldagairik eta ezit, aintzat hartu behar direnak bintzat. Bueno, hori esan dizutena, kantidadean gutxi gora bera beti berdin ibiltzen geha. Baina gero, kantidade hori nola osatu, ba, hor dago aldea. Ba, adibidez, igual nekazari batek eukidez azke 50.000 kilo, baina guk ez, osea, saiatzen geha aldiketa nekazari txikieri ere dena hartzen. Eta gero haundieri, pues, ona balin badago, baina hori esan dizutena analitikak ikusita eta ensaiok ikusita, hortikan egiten dugu balorazio bat, eta balorazio hortan ikusten dugu zein dan egokina ogi aldiketa urte guztin mantentzeko, ez egoteko kriston saltoa, ze azkenian bezeroari juten geanean, egun batean olako ogi eta urrunguan olakoa, ba, saiatu berkean mantentzen oreka bat gutxi gora bera ogi. Eta produktu hau edenak, nun lortu genezazke? Badadak hau azoka bat egiten dugu astean zehar, Bilabonako azokan, eta gero dakagu ba denda mordoska badazkagu bai Azpeititikan hasita kostalderaino eta Tolosa eta Oreretaino, Donosti denda txiki bada, kuriosua da, Donosti hain handi izan da, denda txiki bada, kau, baina bueno. Bai, hola.
Aipatu duzu alik eta produktu berlinenak egiten saiatzen zaretela, baina lehen aipatu duzu baita ere, esperimentu zalea ere bazarela, ez? Bai. Zer labilkizu buruan edo, zerekin egiten dituzu saiakerak? Zeinekin, bueno, babitu guain adibidez, ba, azeitunakin, bueno, dia hola ez, osagai desberdinakin eta horrela, oen dela gutxi, lehen urtean, ez oen dela bi urte egin gendun, etorri zan biolurre elkarte hontan baita ere egiten dugu, ba, zerbait ikastaron bat, edo zerbait inei balima dugu, oen ikan segitzen dugu lantzen ez, ba, hainbat gauza beti dao ze jakin eta orduan ekarri gendun, Christian Remesi dala aditu bat, frantziko aditu bat, eta fermentazio luzeko honek deitzen dio respectus panis deitzen da. Eta da formula bat. Fermentazio luzeko, guain oso modan dagoen fermentazio luzeko ogia egitea. Legami gutxi-gutxikin, orantza gutxi hartu, eta ordu askotan zehatu, fermentatu, eta orduan horrekin ogiein. Horrek altzen du sabore gehiago ematea ogiari baita ere, eta horrekin ja hasita genden. Ba, kursillo honen ondoren nik beti neukan hori burun, eta gero honen ondorioz, ba, ja hasi ginen, frogak egiten daula. Gertatzen da, guk badakagu baita ere beste gari bat, osea, lehen osan dut ez, erosketa egiten dugu komunean denen artean. Baina guk aparte dakagu beste nekazari batekin uztartuta beste gari klase bat, guk nahi degun gari bat, hemen Gipuzkoan errezilen egin gendun gari bat, Rouge de Bordeaux zala, eta hori eman gendun beste nekazari bati, hemen lur nahiko ez dakagulako, eta zain, jo, posible zu egitea guretzako gari hau, eta orduan, guan ja damakizkigu bi urte, aurtengo izango da hirugarrena uste dut, egingo diguna gari hori, Rouge de Bordeaux hori. Orduan, hortikan guk partida potente badakau. Ze gertatzen da, ba, ez dala ainona. Osea, dazkan proteina gutxiago dauka, orduan ogi altxatzeko, osea, saboresta oso ondo dago, baina fermentazio luzian, kero, hor dago, fermentazio motzian esaten degunean, 5-6 ordu berditu gutxienez, eta hor hobeto funtzionatzen du, baina fermentazio luzian sartzen degunean, ba, glutena degradatu iten da gehiegi, orduan relajatu iten da. Eta ez dia hain ogi politiak ateatzen. Zaborez oso ona daude, eta bueno, egida dazkagula bezero oso onak, eta nik azoka horretekan gustatzen da, ze jutezea ogikin, eta zati duzu, ba, batzuk badazkat ja enkarruak eta daude, ez? Eta jartzen dizkiot aukeran, bat hola arrua eta bestia fermentazio luzekoa ez daina aina arrua. Eta zaten bitu, hau gorde izut, baina nahi bali mazu hau da, kasuta, ez, jarri hori. Eta zaten bitu. Osea, ez daki zergatikan aukeratzen dune, ze begi, batzutan pentsatzen zuk, ba, jendia begira jungo da eta hartuko du igual honena, baina ez, batzutan, beste aukerak eta bat egiten dute, eta, bueno, hola. Orduan, beti ez da itxura ez da ere, baina hori, da, askozaz ezailagoa. Orduan, hori ez, aukerak eta, bai. Hor, klienteak inde bai, lanketa bat indezen seinalea. Hori da. Eta hori baloratuko, be. Bai, hori da. Ekarri duzun produktu hau denak, saskia sartu goitau, helik ekarri duen saskia. Eta hemen astero zozketatzeu saskia, baina saskin zozketan parte hartzeko galdera bat ditea eskatzei zeu, da mota bat zure galdera, jabertzen nire asmatzeun. Bitartean aprobetsatuko dut, denbora pixo bat emango izu pentsatzeko. Bale. Saskien zer dugun aipatuko izut, ze behitugu hoi bezala argia eta bizi baratzeako produktuak, gehitzeko hemen ba, garbinilarra izan genuen hemen, eta bere liburutxoak ere badaudela, eh? Eta perrapa baserriko txuleta eta aragi xetu ere badugu, baserri loreak proiektuko lore sorta lehorra ere bai, iraungo duena, ez da ximelduta iritsiko zuen etxera, eta horren baita irure txiki baserriko, ba, produktua ere. Beraz, ba, Edurne, nahi duzunean, galderatxe bat botatzen bai guzu, ea asmatzen duen publikoak. Bueno, pentsatu dut, jendeago goratzen dan esan deten elkartea,
elkartearen izena, okine gauden elkartea, zei izen daukan. Bueno, ba, entzun duenak edo berri zentzuteko aukera izango du, eta galdera horren erantzuna, ba, beti ezela, argiako zenbakia bilioarkoa, audioz edo mezu bidaz, eta zagit, Eli ja saio batzu banamak izio, buru zatraitu zinen, o zenbakia? Bazpare, zaber zein iritsi behartzaion erantzuna, eta irakurreta esango dut, 6-8-8-8-6-9-5-pi. Bueno, bazpare, errepikatzeko nik ebeidatuta, 6-8-8-8-6-9-5-pi. Ba, esan dakoa bidali zuen erantzuna, eta balekoa balin bada, ba, produktu sorta honen zozketan parte hartzeko aukera izango duzue. Eta horrela xe, ba, eskarrik asko bai Xabier eta baita Edurne ere, bioi ona etortzeagatik. Zueri. Zueri. Eta entzulei esango diegu, ba, oi bezala, argia.eus eta bizibaratzea atarietan dagoela ikusgai gaurko saioa, baita bestelako audio eta bideo podcast plataformetan, eta hemen txagurtuko ditugula. Hoi da, urren arte. Urren arte, eskarrik asko. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.